Egunon guztioi, zenbat aurpegi ezagun, zenbat konplize, zenbat lankide, erronka honi erantzuteko beharrezkoa da inbeste jende egotea, noski. 21. mendeko hizkuntza politikaz hitz egin behar dugula, horretaz da jardunaldia, hausnarketa egiteko zita, noiz eta Txillardegiren Txillardegiren heriotzaren 10. urteurrena denean, ez? Hemen zita hau prestatzeko bildu gara 3 erakunde eta hemen mailan aurkezpena egiteko ordezkari bana daukagu. Alde batetik daukagu Malen Domínguez, Telesforo Monzón laborategiaren izenean saltzen dana. Beste alde batetik, Aritz Azurmendi jakin errepresentatzen du bera hemen, eta Kepa Sarasola, Udako Unibertsitatearen aldetik ere bai. Aurten UEU-rentzat oso importantea da urte hau, gure 50. urteurrena ospatzen ari gara, eta badira 50 urte lanean ari garela Euskara Unibertsitatean makina betean integratzeko. UEUren misioa da Euskal Unibertsitatea sortzea, Euskara ardatz hartuta Euskal Herri osoan funtzionatuko duen unibertsitate bat, herritarra eta bertako kezkei erantzungo diena. Eta horretan saiatzen ari gara, 50 urte lanean, orain dela 50 urte ametsa utopia zirudiena gaur egunean neurri handi batean lortu dugu. Eta Euskara Unibertsitatean erabiltzen dugu naturaltasun osoz. Eta noski, hori lantzen ari gara eta baita herri bezala ditugun kezkei erantzun bat eman nahi diegu unibertsitatetik. Olako foroak antolatzea guretzat da puntu importante bat gure estrategian, gure jardueran. 21. mendeak elementu berriak ekarri ditu gure mundura, eta nik adibidez hori ondo ezagutzen dut profesionalki, nik hizkuntza teknologia gertutik ezagutzen dudalako, eta badakit aldaketa oso fuerteak ekarri ditugula. Aldaketa horiek izan daitezke gure aliatu handienetako bat, baina baita ere izan daitezke arerioa. Orduan oso importantea da, bai hizkuntza teknologia, bai sortu diren elementu guzti berri hauek, 21. mendeak ekarri dituen aldaketa guzti horiek, guk aztertzea, erne ibiltzea eta gure alde jartzea. Guk espabilatzen espagara, beste batzuk erabiliko dute, eta igual gure helburuen kontra, ez? Bueno, egin dezagun hausnarketa gaur, erne ibili behar dugu aukerak ondo baliatzeko eta mehatzuak ekiditzeko. Orduan, nire aldetik nahiko, eta orain pasatzen diote hitza Aritz Azurmendiri, jakinen aldetik datorrena. Oso ondo, eskerrik asko eta egunon denoi. Ni saiatuko naiz gehiegi ez luzatzen, baina tokatzen zait jakinetik ideia bakan batzuk edo agertzea hemen. Batez ere esateko jakin bere saltsan dagoela hemen. Gustatuko litzaiake hizkuntza politikak, hizkuntza normalizazioan gaiak jakinen historian zehar izan duen errepaso txiki bat ditia, eta nik uste ulertuko dela zergatik esan diogun baiezkoa hemen antolatzaile kide izateari. Bistakoa da, baina hasi nahi eta azpimarratzen jakinentzat euskararen gaia zentrala izan dela beti. Eta hizkuntzaren auzi hau gaina auzi politiko bezala ulertu izan dela jakinen hasieratik. Bere plangintza, bere estrategia, bere autodefentsarako pentsamendu eta bere diskurso propioarekin. Adibidez, lehenengo aldizkaria izan zen Euskara Batua erredakzioan jarri eta bere kolaboratzaile guztiei inposatzen, esango dugu, eta horren atzean autokontziente eta politiko bat zegoen. Euskara moderno, kulturgaietarako gaitutako bat sortzea.
Eta hain justu, proiektu hortan bat egin zuen duela 50 urte jakinekin ez, UEurekin, Euskal Unibertsitatea lortzeko bidean. Eta harrezkero ere, sarri agertu da jakinen horrietan, euskararentzat eremu berriak irabazi nahia, euskara edozertarako gaitzeko asmoa, etorkizunera begira jartzeko erronka, eta noski hor ezinbestean agertu behar zuen hizkuntza politikarenak ere. Jardunaldi hauen aitzakian, gure aldizkariaren artxibo digitalean behira hilu naiz pixkat, eta argita garbi ikusten da hor presente ondala. Gaurko jardunaldien gaia gurean, historian zehar edo zenbaki batzuk apuntatu nituen, 1984ean, 32. zenbakian, hizkuntz normalizazioaren gaia jorratzen zen, justu sortu berri ziren instituzio publikoak eta aurretik zetozen instituzio kultural edo euskarara lantze zuten instituzioen artean, ze harreman mota desiragarria zen hitz egiteko edo eztabaidatzeko behintzat. Urte batzuk beranduago, 89an ere, 112. zenbakian, kontseiluaren aurkezpena bere plan estrategikoa eta bere ekinbideak edo jakinen jaso ziren, zenbaki monografiko batean, handiken beste urte batzuetara 2015-17an badaude bi zenbaki, herria, nazioa, estatua eta euskararekin zer izena duena, edo hizkuntza, generoa, klasea eta jatorria elkargunean, nabaritzen dena planteamentuak berritzeko eztabaidarako gogoa, eta fijatzen bazarete, azkeneko zenbakian ere, Euskal Herria 2040 irudikatzen nahitu ginen hortan, badago artikulu bat nahita euskarari buruzkoa Garigoiketxeak egiten duena. Orduan ikusten denez, saiakerak ez dira falta izan, azken 50-60 urteetan euskararen normalizazioan pausoak emateko, eta jakin hor egon da bai eztabaida horiek jasotzen eta bai sustatzen ere. Iruditzen zait, gaur egun ere badagoela premia herri honen instituzioek daukate erantzukizun politikoaz eta erantzun beharraz ere hitz egiteko hizkuntza normalizazioaren gaian, eta horregatik etorri zirenean Telesforo Montzonekoak proposatzera ia antolatuko genuen batera 21. menderako hizkuntza politikaz jardunaldia, hasieratik genekien baietz esango geniela. Eta are gehiago UEU aldamenean egonda beste behin, ze azken aldian oso lankidekor gaude. Hortaz, jakinen helburua beti da pentsamendua elkarrizketan jartzea, eta horretarako plazak sortzea, eta hori gaur bezala elkarlanean bada are hobe. Beraz, gure aldetik gaurkoan hizkuntza politikari buruzko elkarrizketan kapitulu eraginkor bat gehiago jartzea lortzen badugu, gu konforme. Saiatuko gara gaurkotik ateratzen den hori, jarraipena izan dezan gure hurrengo urteko zenbaki batera ematen, eta hori izango da jartzen dugun alea guk eztabaida honetan. Bueno, egunon, Malen naiz, Telesforo Monzon laborategiko kidea, eta, pixkat nik azalduko izuet jardunaldi hauen antolaketan laborategiaren baitako lantalde konkreto bat aritu da lanean, hain zuzen Txillardegi gogoetagunea, eta pixkat, saiatuko naiz azaltzen, gogoetagune hau ze egoeratan sortu zen, ze behar ikusten ziren eta horri nola erantzun zaion orain arte. Pixkat, 21. mendeko mende laurdena edo ja pasada, 2022an gaude eta ikusten dugu aldaketa azkar, egiturazko eta mundu mailako asko gertatzen ari direla izan robotizazioa, inteligentzia artifiziala, gauzen interneta, informazio joan etorriak, migrazio prozesuak eta guzti horrek eragiten dituen aldaketak are gehiago eragiten dutela gu bezalako nazio gutxiagotuetan. Eta orduan horren aurrean herri eta hizkuntzek eta
daukagun erresilientzia maila horrek determinatzen du nola egingo diegun aurre egoerei eta nola aterako garen gauza hoien aurrean. Orduan, ikusten dugu 20. mende amaierarako diseinatu ziren hizkuntza politikek garaian funtzionatu zuten, edo bere haien fruitua eman zuten, baino nolabait aipatu ditugun aldaketa guzti horiek beste testuinguru batean jartzen gaituzte, orduan guk ere erantzun behar diogu gogoeta bat egitearekin, eta nolabait, hastearekin pentsatzen, gure botere politikoek nola eta zertarako erantzun behar dioten euskararen normalizazioaren prozesu honi, 21. mendeko egoera berri honi, eta hori da bereziki Txillardegi gogoetaguneak bilatzen duena. Gogoeta hori sortzea, sustatzea eta eman behar dituen fruituak ematea, gizartean eztabaida hori sortzeko asmoarekin sortu da. Orduan, bere bidean 2 mintegi antolatu dira, alde batetik erronka demografikoei nola erantzun landu zen lehenengo mintegi batean, eta bigarrenean teknologien erronken aurrean inteligentzia artifiziala eta beste teknologien bueltako gai batzuk landu ziren hizkuntzarekin gurutzatuta. Orduan jardunaldi hauek UEurekin eta Jakinekin elkarlanean izango dira hurrengo fase bat, gogoeta hori nolabait gehiago plazaratzeko, beste puntu batzuei eusteko, eta asmoa daukagu aurrera begira ere mintegi bidez edo beste formatu batzuekin lanean jarraitzeko. Orduan, nire aldetik hori, gero gaurko jardunaldien gitaraua azaldukoet, baina lehenago ohar batzuk, 2 hizlari online konektatuko dira, biak izango dira mahai inguru batzuetako kideak, ustet programa badaukazuela banatu zaizuen karpetan, Eba Pons eta Jone Josi izango dira online konektatuko direnak, besterik gabe jakiteko ez direla hemen egongo gure artean, internet bidez konektatuko dira. Hizlari batek gazteleraz egingo du, hain zuzen Eba Ponsek berak, itzulpen edo arazo tekniko batzuengatik izango da berak gazteleraz egingo du, baina mahai inguruaren hizkuntza euskara izango da, eta berari ere galderak euskaraz botako zaizkio, itzulpen hori aurrez prestatu degulako. Dena dela, publikotik galderak planteatzen zaizkionean, gero hemen mahai ingurua moderatuko duenak itzuliko dizkio berari, berak erantzun ahal izan dezan. HN-eko mokadutxoa izango da parean dagoen Markeskoa jauregian, lorategian izango da, ezta? Lorategian izango da. Eta bazkaria, ez genuen espero hainbeste jende etortzea, orduan oso pozik gaude, denak etorri zatelako, baina horrek arazo tekniko batzuk suposatu dizkigu, eta ez dago denontzako bazkaltzeko lekurik, orduan. Gero harreran badago mapa bat prest, jendeak laguntza behar badu lekua bilatzeko edo, galdetu lasai eta gomendioak edo emango ditugu. Hoixe. Gero bestalde, jardunaldia grabatua izaten ari da, norbaitek nahiko ez balu grabazioan atera edo kanpo atzean dago kamera, baino bestela pixkat albo batean jarri edo atzekaldean, norbaitek arazorik badu jakiteko hori. Eta azkeneko bioharrak, ikastaroaren ziurtagiria emailez bidaliko da, datozen egunetan, eta balorazio horria ere bai. Eta mesedez bete, balorazioak eskertzen dira beti. Igual programa hain azkar botakoet, oain segidan lehenengo hitzaldia eukiko dugu, Euskararen egoeraren argazki azkarra, Asier Etxenike soziologoak emango du, Aztikerreko kidea da. Gero jarraian Paul Bilbauk hizkuntza politikaren beharraz hitz egingo digu. Ondoren atsedenaldia izango da eta Markeskoara joango gara, denok elkarrekin joango gara, baina parean dago nereikina da. Gero atsedenalditik bueltan,
lehenengo mai ingurua izango da, Eba Pons, Inigo Urrutia egongo dira, Eba Pons bideo bidez, eta Zelai Nikolasek moderatuko du. Gaur egungo marko legalaren mugak eta zirrikituez arituko dira. Jarraian beste mai inguru bat, tokiko hizkuntza politikaren gobernantzaren inguruan, udalak, eskualdeak eta arnasguneak, eta bertan, Iraitz Lazkano, Celia Rubio eta Jone Josi egongo dira, eta Aize Otainok moderatuko du. Ondoren bazkaltzera joango gara, bakoitzak bilatzen duen toki hortara, eta haueltan, azkeneko mai ingurua izango dugu, hizkuntza politika Nafarroan, Ipar Euskal Herrian eta EAen, uneko egoerak, aukerak eta lehentasunak aztertzeko Iker Salaberria, David Anaut eta Eneko Gorri izango ditugu, eta ni egongo naiz hori moderatzen. Eta bukatzeko, Asier Basurto eta Miren Segurolak, Txillardegi Gogoetaguneko bikideek ondorioak eta aurrera begirako klabe batzuk botako izkigute. Eta hoxe, oain Asier Etxenike nahi baztu igo, eta hasiko geha lehenengo hitzaldiakin. Eskerrik asko Aritz eta Kepa.